Egunon, Ortuellako udal pelotalekutik, Bizkaia Cup 2015ko 3 final jokatuko dituzte bertan, lehen da bizikoa, irudietan dituzuen gazteek, 2 portugaletekoak izango dira eta beste biak bata Dimakoa eta Igorrekoa laugarrena. Gerriko Gorriz, Unatx Riol eta Aitor Saez ikusiko ditugu, eta urdinez, Kimet Azpiko eta Aitor Lejartza. Pelota aukeratzen hasi dira Portugaleteko pilotariak, zozketa eginda, beraiei egokitu baitzaie partidua jokoan hastea. Eta gurekin, Iker Amarika, pilotari oia, gaur egun, Bizkaiko Federazioan lanean joetake diarduena. Egunon? Bai, egunon, Inigo. Bueno, pelotaleku polita, bildua, pelotak ere espero dezagun onak izatea, egun ona izatea pilotariek eta festa borobila bizi izatea. Hala da, hala espero dugu, bentsat. Horri bili da Bizkaiko Federakuntzako hautatzailea materialarekin eta ziurrenik material ona jarriko zuela, batez be gazte honentzako pelotan ondo jokatzeko eta ziurrenik ondo jarriko dira gaurkoan pelotan. Eta pelotaleku aldetik egia esan, pelotaleku bildua, zuk aipatu duzu moduan, eta pelotariari gustatzen jakon pelotalekua. Ikusle guztiak hurbil, gainean, eta seguruenik final politak ikusiko dugu zela. Aurrelariak 16 urtekoak biak eta atzelariak 17koak. Kimet Zapiko, Dimatarra da, 16 urte ditu, 1,74 zentimetro eta 76 kilo. Eta aurkezteko faltaz egun laugarren protagonista, Aitor Lejartza, Igorrekoa, 1,77 zentimetro eta 72 kilo. Urtarrilaren amaiera aldera hasi eta martxoaren azkeneko asteburuan bukatu. 75 klubek hartu dute parte, Iker, eta pilotariak 600 bat inguru. Bai, aurten egi esan, Bizkaiko Federakuntzan Bizkaia Cup txapelketa honetan egondan partaidetzagaz, egi esan gustoraz. Zuk aipatzen duzu moduan guztira 75 klub emondabe izena, eta guztira 600 pelotari inguru aritu dira urtarriletik martxora bitartean. Eta gaur, Bizkaia Cup txapelketa honetako final handiak Ortuellako pelotaleku polito honetara ekarri duguz, eta espero dugu jaialdi polita ikustea eta final honak ikustea. Kadete mailako lehen dabiziko eta bigarren mailako finala kokatu dituzte. Gazteen binakako bigarren mailako ere bai, eta baita nagusien 3. mailako ere. Orain ikusten ari garen hau, gazteen lehen mailakoa da, sakez lortu du lehen dabizikoa Unatx Riolek, asko atzeratu du. Botearen neurri ez du behar bezala hartu Lejartzak eta aurreneko kantoa. Atzean sakez lortutakoa, bizi eman dira pelotari, Iker. Bai, sake luzea atera du, ez du asko baztertu, baina hemen 9 inguruan errestuan egonda Lejartza, baina ezin pelotakada hori eraman. Errepikapenean ikusi dugu, zalantza egin duela Kimetzek sartu edo ez, azkenean pasatzen utzi dio, agian hurrengoan antzeko egoeran sartzea erabakiko du. Ikusiko dugu, sakea berriro Riolek aterako du, hau ere arroa, behartuta baina ondo sartu da paretaren kontra, atzera Riolek. Atzelariak eskatu arren, aurrelariak ezkerrez. Pelota polita, Bai. Juvenil mailako final honetarako behintzat, material egokia. Eta indartsu hasi dira, lau pilotariak. Portugaleteko atzelariak eskubiz frontis erdian jota lortu du tantoa. Aitorrek ez du behar bezala erantzun eta bigarrena gorrientzat. Bita huts, markagailuan. Lehen aipatzen ari zara nola jokatu duten ja kadeten mailako finala, bigarren mailako hain zuzen, ze hor kadete mailan ere 2 maila izan dira txapelketan,
eta lehenengo partidu horretan Olgetan klubekoak, Orozkoko klubekoak, Garaigorta eta Fuentes izan dira txapeldunak. Kadete mailan, lehenengo mailan, hor Elorrioko Berriotzoa taldekoak, Sagasta eta Azkarraga, txapeldun suertatu dira. Eta gazteen finalean, baina bigarren mailakoan, maila honetan ere beste bi maila daudelako, hor Bilbotarra suertatu dira txapeldun, Jona eta Bila, eta nagusien mailako partiduan, hirugarren mailan batez ere, hortxe Atxondoko Gerrigabeitia eta Pujana suertatu dira txapeldun, Jareño eta Berezi Hartuaren aurka. Eta hor ikusten duzun bezala nagusietan 3 maila izan dira txapelketa honetan, horretik aipatzen dizun partaidetzarekin federakuntzan oso pozik aurtengo txapelketan. Hirugarrena sakez lortu du Riolek, eta laugarrenari ere ezin erantzun, Aitor Lejartzak oso urduria zirela ematen du Igorrekoak. Bai, urduri edo ez dakit eskuetatik justu dabilen, hemetik ikusten zaiona gaiti ez dakit tako lar jarrita duen, ikusiko dugu, momentuz lauta huts markagailuan, aurrera nola moldatzen den, baina ez dakit esku hori nola dagoen. Ondo asteak asko balio du, gazteen kasu hauetan binipein. Finala da, telebistako kamarak ere utxitan ikusiko zituen bertatik bertara. Eta ea konpontzen duen, ea zuzentzen duen hasieran izan dituen okerroiek. Huts orain, handia gainera, unatxena, lehen da biziko tantoa urdinentzat, eta berri ateratzeko asmoa dutela ematen du. Zuk esan duzu moduen finala da, eta maila honetan batez ere gora bera handiak izaten dira. Honek 17-18 urteko mutikoak dira, eta final baten eta partidu batera azkenean 22 tantura arte lan asko egin behar dute oraindik, eta hor aldaketak izan aldira. Eta badoa, pizkanaka badoa frontoia betetzen. Hortxe dago, Bizkaiko Pelota Federakuntzako maskota bebai, Sare, final guztietan gurekin. Eta aurten hemen, herri honetan, Pablo Elortegi memorialaren 26. ekitaldia okatuko dute, iaz hemen izan ginen, 25. urtea bete zutela eta. Bai, txapelketa garrantzitsua, afizionatu mailan, txapelketa honetan uste dute promesa mailan eta nagusi mailan 8 bikoteko txapelketa egiten dutela, baina beti maila honeko pilotariak, hemetik egia esan, 25 urtetan pelotari ona pasatu dira, gaur egun profesional mailan dabizenak gehienak, eta mantentzen dute txapelketa. Bizkaia mailan hor txapelketa pribatuen artean, txapelketarik onenetarikoen artean dagoen txapelketa. Beste pelota bat ateratzea erabaki dute urdinek. Eta proba egin dezala eskatu dio Aitor Saenzek Rioli. Aurrekoarekin zerikusi handirik ez duelakoan, ezberdin txamarra iruditu zaio eta hiru pelotak adajo dizkio Riolek. Bai. Zapikoren estraineko sakrea izango da. Goleaz gantzun dio Riolek. Berez dimatarra da Zapiko, esker paretan eta trinketean ere dabilen pilotaria. Gaur egun ere Bizkaiko selekzioan trinketean, Grauni txapelketa jokatzen, eta pasaden urtean ere denboraldi ona egin zuen, Bizkaiko Lauterriko txapelketan finalean sartu zen, azpitzapeldun geratuta. Bizkaia mailan onenetarikoen artean hor juvenil mailan. Graun txapelketan, 3. jardunaldia da, asteburu honetan, zer moduz lehenengo bietan Bizkaitarrak?
Lehenengoan Errioxarraren aurka oso ondo, garaipen asko lortu ziren modalitate ezberdin guztietan, eta bigarren jardunaldian aldiz Gipuzkoarren aurka ere nahiko ondo. Eskerparetan horre juveniletan nagusien mailan ez ziren emaitza onak lortu, baina bestela orokorrean ere Gipuzkoarren aurka ondo, eta gaurkoan iparralderen aurka daukagu, eta momentuz ondo. Asteburu honetan emaitzak ondo. Atzo larun bata goizean, lortutako emaitzakin posik, eta gaur aldiz igandez ikusiko dugu ia nolako emaitzak lortzen ditugu. 5-1 berreskuratu dute sakea, berreskuratu dute pilota Portugaletekoek. Sakea Riolek aterako du, oso harro. Zapikok bolea zerantzun dio seigarren kuadrotik, gainera torri zaio pelota, la ere min egin du aurrelari gorriak. Askoz hasiera hobea eman diote Unetxek eta Aitorrek finalari. Ikusten ari gara, juvenil mailakoa direla, baina gutxienez abiadura ematen die pelotari. Saketik ere beti luze jokatzen dute, eta gero aurrekaldean momentuz ikusi duguna abiadura behintzat badago partiduan. Hogeita bi tantora izango dira final guztiak. Gazten lehen mailakoa ikusten ari gara, oraingo aurretik Riol eta Saenz. Ezkerpareta askorekin atera du, ezkerrez ustua izan da ala ere erantzuna, bien tartean Mozunai Riolek. Saenz. Ondo atera du orain ezker hormatik. Lejartzak. Zapiko. Hori da honena, urduritasuna kentzeko, zer dipatzetan hastea, hortxe bi atzelariak peloteoan aritzea, baina oraingoan ere Lejartzak kontrakantzara. Ezer askorik egin gabe, hartu dute alde handia Portugaletekoek. Bigarren finala, nagusien bigarren mailako izango da, eta horre ere Portugaleteko beste bikote bat daukagu. Horrek esan nahi du, norbait badabilela lanean inguru horretan. Bai, hortxe izarra pelota elkartean Carlos Fuertes dabil lanean, baina aspalditik ja, nik uste dute 10 bat urte edo daramazela ja entrenatzaile bezala, hain ezaguna den pilotaria Carlos Fuertes, profesional mailan bezagain enpresan ibilitakoa, eta afizionatu mailan ere garaipen asko lortutako pilotaria, saletasun handikoa, eta egia da lan ona, lan bikaina egiten ari dela Portugaleteko pelota eskolan, eta hementxe ikusten dira emaitza juvenil mailan finaletan bikote bat, eta nagusien mailan, bigarren mailako nagusien mailan ere beste bikote bat, hortxe izango dira Alda eta Cristian, eta aurkari bezala auzokoak, herri ondokoak behintzat, Dano Laguna pelota elkartekoak, Ortuiakoak, Etxekoak, hortxe derbi txiki bat izango dute gaurkoan, eta ikusiko dugu bigarren partidu hori nolakoa irtetzen da. Riol, 8-1. Sake asko luzatzen ari da, bolea zerantzun dio Zapikok. Lejartza bildu nahian, nahiko zuzen jodu, atzera orain Aitorrek. Botera jarriko da Unatx. Oinetara moztu, Zapiko. Oso ondo, ezkerrez orain zabaleratu. Aitorrek eraman. Kapainan moztu, Zapiko jaso. Golea ez du batera aprobetxatu. Kimetzentzat aukera. Hortxe du, aire sartzeko abagunea, baina utzi egin dio Aitorri. Zapiko. Aitor, Saez. Aztertu egingo zaio, ez azkenean eskubia sartu ahal izan du.
Aitor Lejartzak, barruan da. Sotamanoz, kanpora joango zaio. Bai. Tantoa urdin, 2-8, orain arteko tantori luzeena seguru asko, Iker. Bai, luzeena eta ritmo handikoa gainera. Horren Riolek jartzen du erritmoa partiduan. Momentuz aurretik doaz markagailuan 8-2, 6 aldeko kantuekin. Eta Riol sartzen denean jokuan beste erritmo bat esartzen du. Oraingoan gutxigaitik kanpora joan zaio. Eskumaz emandako Sotamano hori. Baina behintzat bizitasuna ikusten ari gara aurreko kuadroetan eta Riol Portugaleteko pilotaria sartzen denean. Aitor Lejartza atzelariak eskatu dio utxartea epaileari. Itzaio gustora ikusten, ez dakit urduri dabilen edo lehen aipatu dugun bezala eskuetatik justu, baina etzaio gustora ikusten kantzan eta oraingoan ere berak eskatu du atsedena. Eta Kimetz ere laguntzera sartu denean asmatu ezinik ibili da. Bai, gainera ikusi zaio Kimetzeri ere lehenengo saketik ja horre lagundu nahian ibili dela, baina ikusiko dugu oraindik partidu asko dago eta denbora badute zalantzarik gabe, oraindik ez baitira erdira ere iritsi gorriak alde politarekin abiatu arren. Lehengo pelota berriro. Tanto bakar bat ere ez dute egiterik izan urdinek lehen. Eurek ateratako pilota berri honekin. Baina gustatu egin zaien nonbait probatu dutenean eta etekin ateratzen hemendik aurrera saiatuko dira. Kimetz Zapiko. Golea ona Unatxek. Zabaldu Kimetzek. Aitor. Beste Aitor. Iatzelariak dira Aitor. Ondo. Gozatutakoa Saenzek. Motz gelditu zaio. Lota beti gora jo behar izan du. Baztertu Saenzek. Ezkerrez asko arrotu. Osta. Eta kanpora gero Lejartzak sartzeko moduko pilota zen ba. Bai. Pelota erresa ezker paretara sartzeko eta aurkariari mine handia egiteko, baina oraingoan ere eskua beldurrakin sartuta kontrakantzara. Gainera hau Riolen atzelaria ere Saenz fin dabil momentuz, ez du pelotakarik galdu. Eta Riol hasita eta indartzu, Pixu gutxien berak du, 72 kilo, baina nervioa badu, tokea badu eta abiadura eragiten dio pilotari. Bai, Mikel Urrutiko etxean tankerakoa, argala fina, baina nervio handiko pilotaria eta arina. Eta asko ikasten ari dena, Mikel. Bai, badoa pizkanaka, badoa aurrera. Gero eta emaitza hobeagoak. Eta Bizkaitarren artean, Pablokin batera, ondo dabilen pilotaria profesional mailan. Eskuz binakako txapelketan maila ona ematen eta ia eskuz banakako txapelketan hortxe Bizkaitarren artean aposturik handiena izango da, beraz ikusiko dugu. Berandu baino lehen, txapeldun bat izango duzu, Iker. Ia ba. Niri gustatuko litzaidake behintzat, nirekin entrenatzen ibili izan, nirekin eta Mikel Etxegiagaz batera urte askotan Larrabetzuko pelota lekuan harremana badaukagu
mutilona eta beragaitik postuko nintzateke. Badakit lanean badabilela gainera, oso profesionala dala eta nik uste dut aurten emaitza ona lortuko dituela batez ere eskuz banakako txapelketan. Hala bedi, 13. tantoa ikusten ari gara Ortuellan. Bizkaia Cup 2015ko gazteen lehen mailako finalean. Aire sartu da txapagainean moztu, bigarrenean jaso du. Atzeko epaileak besoa jaso, aurrekoak ez. Nik uste bi botera izan dela, Bai. Mitik mintzat eman du, baina azkenean epaiak agintzen du bai. Aitor Saenzen utza. Aurrenekoa izango da. Bai. Eta lehen da biziko pelota baztertu eta bigarrena atera dute. Hortxe ikusteko aukera, ia Bai. argi. Argi bigarren botean. 11. behartzuena, 3. bihurtu da urdinentzat. Begira, epaiaren erabakiak nola aldatu duen tantua. Gorriak lortuta tantoa azkenean urdinentzako. Eusebio Moreno eta Iker Gutierrez dira gaur hemen epaile lanetan ari direnak. Riolek bolea, baita Zapikok ere. Lejartza. Ez du gozatzen. Ondo Saez. Pelota aurrean gelditu zaio Riol. Ondo, zabalduta, naita, zabalera. Eta ezinean. 11-3. Lejartza, Igorreko atzelaria ezinean. Batzutan ondo jartzen da pilotara, baina ez du gozatzen. Eta gainera, tantu honetan Riolek naita, topatu dio eskumako eskua. Aurkariak aztertzen ari den seinale. Garrantzitsua, partiduaren irakurketa egitea. Batez be, olako adinetan egiten duena nabaritzen da. Eta markagailuak ere hori adierazten du. 12. Sakez lortu du. 4 daramatza guztira. Boleaz ez du eramaterik izan, baina oso atzean eta karga handiarekin zegoan pilota. Bai, lehen aipatzen genuena, materiala polita, juvenil mailako finalerako oso polita. Eta orokorrean 3 pilotari ondo, ze Kimet Zapiko be azkenean nahiko salduta dabil. Bere atzelaria ezinean dabil, eta bentsat defentsako lanetan ondo momentuz, eta bikote gorria sendo. Ezkerrez jarri da Aitor Saez, baina horrekin ere ezin pilota jaso. 5. tantoa Sakez. Unatx Riolek. Badoaz, apurka aurrera, 22 tantutik ja gertuago. Eta ez dakit aldaketa handia izan beharko du partiduak. Bikote gorria sendo dabilelako, Riolek sekulako erritmoa esartzen eta horrek aldean tantua bukatzen. Eta Kimet Zapiko hor Lejartzari lagundu nahian, baina Lejartza ezinean. Sake arroa, utzi egin behar izan du Kimetzek. Eskubia sartu du Aitor Lejartzak. Ezkerrez orain Saez. Riol, ies egindakoa, jaso Kimetzek, onna utzi dio atzelariari, Lejartzak ezin. Nik uste asmatu dugula Inigo, ez dut esku hori, santu ez da hola. Zuk asmatu duzu? Ez dakit. Lehenengo sakea eraman gabe utzi du, beste 2 pelotatan ere ikusi zaio. Ziurrenik gozatu nahian ibili da aste guztian, baina azkenean eskua errekuperatzea ez da erreza izaten.
eta hasieratik aipatu duguna, hor Kimet Zapiko 6 terdian lagundu nahian, sakeak endu nahian ikusita, lehenengo tantutik gainera, ez dakit. 14-3. Kolore gorri-gorria du lehen da biziko final honek. Sake arroa Unatxek. Ezkerrez eraman du Aitor Saenzek. Aidearen bila, gehiegi. Gutxi gaitik, Ondo sartu da, Bai, ondo. Behintzat ondo abiatu da pelotan bila eta konfidantza handirekin gantxo polita sartu du. Kontrakantzako marra topatuz eta topatu du. Marraren gainean eman duelako. Beste pelota atera du Kimetzek. Oraindik euren pelotarekin ez dute tantorik egin. Gainera lehen aipatzen genuena, frontoia polita bildua eta hemen esker paretarekin edo ondo zabalduta min handia egiten da zabalean. Kontrakantzak, ez dakit, gehienez 3 metroko kontrakantza izango da. Eta hemen naiz eta tantu zuzena lortu ez, aurkaria zabalera ateraz min handia egiten da frontoi honetan. 4-14. Kimetz Zapikoren sakea. Otamano. Horrek eskua ondo dauka. Bai. Pelota gozoa. Atzelariarentzat. Lejartza, erdia. Ies egin orain Aitor Saenzi. Nik uste bildur handia diola pelota honi. Ateratzen duten bakoitzean proba egiten du eta aurpegietan kezkatuta dagoela erakusten du eta oraintxe ikusi dugu. Bai, ez da bilela gustora. Pelota honekin egin duten lehen da biziko tanta orain Urdinek. Ematen du pilota pisutsuagoa dela. Beste pelotakin konparatuz. Nortxe di Matarra. Eskubira atera dio Zapikok. Ondo bildu du. Atzetik Aitor Saezek. Erasoan hasteko moduko pilota. Kimetz. Riol. Ezkerrez Saez. Baztertu egin zaio. Zapikok kanpora. 15-5. Hortxe izan du aukera. Dominatzen jartzeko berriz ere, baina azkenean ez du gozatu pilotaka da hori eta hau ere zabalera joan zaio. Eta Aitor Saenz hortxe dabil, ez du aprobetzatzen gestu guztia, ez eskumaz, ez eskerrez, baina gutxienez ez du faiorik egiten eta sendo mantentzen dabil. Gero badauka bere aurrelaria tantuak lortzeko. Zalantzari gabe laukoteko honena orain arte Unatx Riol izaten ari da. Sakea ederki baliatzen ari da, erritmoa bera jartzen ari da, eta nahikoa nik hori esatea, oso handia egiteko. Horre, seguruenik gauza bi pentsatu dituela, edo dejadatxoa zabalean, edo dejadatxoa txokora, eta azkenean txapaspira. Normalean gertatzen dana hori izaten da. Bi gauza pentsatuz bat ere ez dala irtetzen. Aitor Saenzek eskatu du esertzeko baimena, ez da gustora jokatzen ari hasieratik ezinean zerbait egin nahi dute Urdinek, baina momentuz ez dute partidaren joera aldatzea lortu. Eta banatzen. Bai, sare maskota hor kamisetak eta oparia banatzen armaietan dauden ikusle guztiei, baina adi egon behar da horretako.
batzuri tokatu zaie Bizkaiko Pelota Federakuntzako kamiseta. Behintzat, batzu posi joango dira etzera. Ditu. Bi tanto jarraian egin dituzte gehien ez urdinek. Argati daude hain atzeratuta markagailuan. Azken partzela 3-1 egin dute. Baina askoz gehiago beharko lituzkete neurketa orekatu eta gorrien garaipana arriskuan jartzeko. Hori gustatuko litzaigu behintzat partidua orekatzea. Ia Lejartza Igorreko atzelaria partiduan sartzen dan eta gutxienez pilotakada gutxiago galtzen baditu momentuz Kimetzapiko aurrekaldean ondo defenditzen ari da Riolen aurka. Kimetzen sakea, oso zaila zen horrela sartzea, tanto. Iaia Botelaster sartu behar zuen hor. Bikote polita dauka Portugaletek, Hor juvenil mailan orain hasiko dan Interpolos txapelketan parte hartzeko polita eta lehen aipatu dugun bikotearen nagusietan gaur finalean bada, Bizkaia mailan nagusietan ere bikote sendoa Portugaletek. Beraz, ziurrenik Interpolos txapelketan ere hor izango dira final laurdenetan ziur. Aitor Saenz. Zabaldu Lejartza. Aurrean utziko dio Rioli. Huts. Ezin, badaki Riolek eta Sainze badakite nora jokatu behar duten. Gainera Lejartza batetik ezinean dabil edo hutzak eginez edo bestela aurrekaldean pelota gutxiz eta azkenean horregaitik markagailuak adierazten duen emaitza 7 eta 16. Bost tanto 6 behar dituzte gorriek. Bizkaia Cup irabazteko. Ondo erantzun dio sakeari Kimetzek boleaz. Lehen Udaberri txapelketa izena zuen txapelketa da. Aurten izena aldatu zaio. Bizkaiko Kopa, Bizkaia Cup, batzu Bizkaia Cup. Zergaitik aldatu dan izena, zergaitik. Txapelketari beste izen bat jartzeko eta gainera lehen Udaberri txapelketa zuen izena, baina ez da Udaberrian jolasten. Eta erabaki izan izena aldatzea eta txantxa bezala esaten dugu Bizkaia Cup izena jarri diogula internazionalizatuteko txapelketa eta ia babesle berriren bat sartzen dan txapelketan. 17 eta 7, Unats Riolen sakea erdi-erdikoa, baina azpitik emandadoa. Ondo sartu dio eskubia Aitor Lejartzak. Hortxe du. Eta egokia atzeratzeko. Ondo gozatu du. Gora. Bai. Errez, 7 erditik eskerrakin. Konfidantzakin. Eta momentuz gustora bikote gorria partiduan. Eta errez jokatzen. Eta beste pelota bat ateratzeko asmoa dute orain urdinek. Egia esan beraiek lehen askitik atera dutenarekin etekin txikia atera diote. Eta hortze da biz, pilota baten bila ez dakit, baina nik uste ez dela pilotaren arazoa. Azkenean hor, zuk aipatu duzun bezala, oreka lortu nahi badute Lejartzak
sendoago jokatu behar du. Egia da, azkenengo tantu honetan, behintzat ez duela pelotakadari galdu, eta azkenengo tantu honetan, bera ibili dela nagusitzen, azkenengo tantu hau ere, hala lortu dutelako. Kimetz Zapiko nahiko ondo sakatu du, azkeneko txandatan, ea. Aitor Sainzin min egiteko bidea ere ikusten da, baina horretarako sendotasun gehiago beharko dute urdinek atzelari gorria zigortu alizateko. Kimetzek etxe egin du pelota, ezker hormarekin nahastu, eraman atzelari gorriak, zabaldu Kimetzek, beste aukera bat izango du, kapainan luze moztu, Riolek atzera. Lejartza. Kimetz, airez ezin Riolek, bederatzi garrena. Hor atzelariak agindu behar du, neurea edo zurea edo Riolek pauso bat atzerago. Zeia, bigarren edo hirugarren tantua uste dut berdin galdu duela, pausu bat atzera ez egiteagaitik. Eta tontoka 3 tantu edo lortu dituzte. Bederatzi eta 17. Kimetz Zapiko katerako du. Tanto bakarra lortu du sakez. 5 orain arte Riolek. Eskubiz jaso du. Aitor Sainzek, Lejartza. Zapiko. Lejartza. Atzelarien arteko jokoa. Kimetz. Kapainan, ies egindakoa ondo bihurritu du. Aurrean Kimetzek. Zabaldu. Eraman handik atzelari gorriak. Urdinaren txanda orain. Lejartza, baztertu nahian. Kimetzek, txokoan utzi. Antxoa. Bigarren aleinean bai. Tanto. 10 eta 17 aurreneko aldiz, 3 tanto jarraian egin dituzte urdinek. Bueno, bi zenbaki lortu dituzte, eta ez dakit, baina 3 tantu hauek lortuta gora etorri dira, eta ia partidua gehiago orekatzen dan. Horretarako Lejartzak azkeneko 3 tantoetan bezala jokatu behar du. Utsein gabe eta agindu nahian. Ausar dabil, Kimetz Zapiko. Atzetik markagailuan bere laguna justo samar, baina bera Ausart. Aurrekaldean hor tantuak nahazten. Riolek atzera. Ondo, Lejartza. Saez. Zapiko ezkerrez. Ondo. Ederki baztertuz. Eta tanto. Ondo baztertu du bai. Naiz eta lehen aipatzen genuena, eskumakin ez du gestu teknikoa ondo aprobetxatzen, eskua pizkat kakotuta erabiltzen du. Baina pelota gutxi galtzen ditu partiduan zehar. Eta Riolekin batera bikote polita egiten dute Portugaletekoak. Gainera Unatz Riol gogoratu lehenengo urteko juvenilia dela.
eta Aitor Saenz bigarren urtekoa. 19-10, Sakez lortu du 19garrena Unats Riolek. Eta gorputzez eta bestela jokoan agien ez dauka zerikusi handirik, baina Elordi dakarki gogora, doera pare bat urte edo. Arek ere gora egin du, Elordik. Bai, gora egin du horre abenduan gainera Gernikan Bizkaiko txapelketako finala jokatu zuen. Maila ona emonez, lauen artean bera onena, azkenean 22-21 bateko emaitza ondoren azpitzapeldun geratu zen, baina oso ondo dabil, gainera urte honetan gorakada handia egin du, eta emaitza hor dago eta saria hor dago. Aste honetan behintzat hala publikatu dute kazetariak, Aspe enpresarekin aurre kontratu bat edo sinatu duela, bera eta Lemoako Oier Etxebarriak ere, bi pilotari bizkaitarrak, eta, bueno, Bizkaian pozik albiste horrekin, baina ia aurrerago profesional mailan debuta egiten dute. Batez be, ezagutu dugulako beste kasu batzuk aurre kontratu bat sinatu dutela, baina azkenean ez dutela debutarik egin. Baina, bueno, kasu bi hauetan nik uste dut debutatuko dutela. Gaur egun hala ere, debutatzeak ez du ezer askorik esan nahi, garai batean biaia karrera luze xamar bat ziurtatuta zegoen, baina gaur egun... Gaur egun ez da oindala urte batzutan egon ziren kirol karrera horrek, soldatak ere oso ezberdinak dira, abesle aldetik eta gauzak asko murriztu dira, bai afizionatu mailan eta profesional mailan ere. Soldata duin bat irabazteko aukera badute, baina askok epe laburrez, eta ikusten ari gara pilotari gazte askok horregaitik saltu ematen ari direla. Dimetzek gaizki jodu boleaz, 21-10, hau bukatzetik oso gertu dagoela ematen du. 7 tanto lortu ditu Unats Riolek Sakez. Kimet Zapiko aipatzen duguna, hor dabil nahiean, baina azkenean partidu guztian salduta ibili da, bere atzelariak ez dio lagundu, nik uste eskuetatik justu dauela lejartza, eta pilotakada asko galdu ditu, eta horrela final bat irabaztea oso zaila da. Riolek azkeneko sakea ona da, oso ona. Ez du erantzunik izango eta Sakez lortuko du azkeneko ere. 22-10, hiru ordu laurden eskas iraundu gazten lehen mailako finalak. Sakez 8 tanto erdietxe ditu Riolek. Hasieratik Aitor Lejartza justu hasi da, gian eskuan arazoren bat izango zuen, eta arrazak utxe egiten. Kimet Zapiko ahal egindu da laguntzen, baina 10 tanto egiteko baino ez du balio izan Dimako aurrealdariaren laguntzak. Amaitu da beraz, gazte mailako lehen mailako finala, irabazleak Riol eta Saez.